Egunon, bai, batez ere Fortnite-eri buruz, bai, eskola, gurasoak, nahiko desesperatuak gaude, eta dinozun bezala, bai, gian gu ere gaztetan, guk ere genituen gure referenteak ez direla ez gurasoentzat ez irakaslentzat onenak, beraz, agian, si no puedes con el enemigo unete, ez que ez dakit zer egin, ez dakit gu zer egin. Zerbait esan da diguzu? Ez dakit justu zure ikastetzean nola dagoen egoera, bai? Baina nik nabaritu izan dudana. Pasaden urtean egia da adikzio handiak aurkitu genituen, adibidez jo, niko horretzen ditut adibidez mutilazko esaten zera. Nik eske behar dut Fortnite-a, justu, ohera joan baino lehen, da nire jogur bat bezala. Esaten zidan, jogur bat dezala, jaten dut jogurra, ondo geratzeko bani, berdin Fortnite-a. Ostras, hori zen adikzioa, ez da? Edo, berak nola konportatzen zen entzean, ez bazuen jolazten Fortnite-era. Dan, adizio handiak ikusi genituen, baina ikusi duguna da urte honetan, jaz dutela inbeste jolazten. Ordan, egia da, ba, bere kulturaren parte, oza, niko horatzen dut, baita ere nik Sims zera jolazten enomela, bale? Eta, jo, una zen gantzada hasi importantez, eh? Eta orduak, eta orduak, eta niko horatzen dut ama, esan ez, en plan, ez di, oza, begiak eroriko dit, zaizkizu, eta egia da, kontuz egin behar dugula zen, eta konturatu behar gara nola dagoen ume hori, baina, bueno, ala eta guztiz ere, nik egingo nukena da, ahi jolastuko dut, zen, eta ja, daude, superen gantzatuta, eta bere kulturaren parte dela, pues onartu, eta baita ere buelta bat emon, eta ikarri klasera, zer ikusten dute, nola jolasten duzu Fortnite-era, zer ikusten Fortnite-en, horri buruz hausnarketa bat egin, baina jarraituko dute erabiltzen, eh? Osa, hori izan ziur zen, eta behin kulturaren parte, eta nola esango diozu, osa, eta gainera Fortnite-arekin gertatzen dena da, edo nork eskuratu aldezakezula, adibidez, GTA bost erosi behar dute, baina Fortnite-a ez. Claro, online-en jolazten dute, orduan, ja desberdina da. Nik bai, familiei egiten direna da, pauta batzuk emotea. Adibidez, batez eniretzako oso garrantzitsua dena, eta hor nik uste dut ez dela kontrola esartzea bazik eta ezitzaile ikuspuntutik, da orduak kontrolatzea, oza, orduak esartzea, bale, zergatik, zen eta adibidez, niri kontatu egin didaten moduan, 8 urteko ume bat, jolaztea, amarretan, amabietan, Fortnite-era ez dote egoki ikusten. Orduan, pizkanaka, orduak mugatu, eta hortatik, ja, bueno, jolaztuko du, deno jolaztu izan dugu, bideoko batera, edo jostailu batera, edo ez dakit, edo zein joku batera, ez zela egokia. Pasatuko da, zen eta ja, gero ez dote jolazten hainbeste. Baina bai, alde batetik orduak mugatu, eta nik izan ditudan edo izan ditudan esperientziak direla eta dirua. Zer eta badakizu eskinak erosteko dirua behar dezu. Eta baitare apostuak egiteko dirua behar dezu. Adibidez azkenengoa izan dena izan da badakizu ITB-ko maratoia diru gehien eman zuenak youtuber bat izan zen eta nola eskuratu zuen. Bai, Twitchen bitartez, egin zuen horrelako crowdfunding, eta crowdfunding horretan batez ere dirua ematen zutenak 8-10 urteko umeak zirela. Karo, esaten zion, ama da, ETB-ko maratoiari emateko dirua, baina, klaro, diru hori ematen zen Twitchen bidez, klaro, Twitch irabazten du horregatik diru, eta youtuberre honetara ematen zen orduan. Bai mugatu, eta hortara nik bai nahi zela nahiko zorrotz, eta dirua eta orduak. Dirua eta orduak, eta bestela jolastuko dute. Jakin behar dut, eta nik bai hori erabiliko nuke, ez da, tresna modun, eskidetza tresna modun, horri buruz hausnarketa egiteko eta azterketa bat egiteko umeekin. Eta, bueno, pila bat gostat, bueno, eta ez dakizu nola ipintzen diren Fortnite-eri buruz hitz egiten dugun bakoitzean, oza, mueren, baina, orduan, da, baintai bat horri buruz hitz egiten. Estaren bat.
Txe momentu bat, mesedez. Kaixo. Klaseetan eta tutoretzetan edo, ez dakit, gure institutoetan lan egiteko, honetaz lan egiteko, informazioa eman duzu hor edo unitate didaktikoak edo zerbait jarri duzu hori informazioan? Ez que esnaz, ahiagatu nahiz berandu, parkatu, horregaitik galdetzen dut, eh? Ez, baina horrez egaitik, claro, Fernandoke galdetu zidan, bueno, zerbait emoteko eta bar, eta bueno, gida horiek egin ziren beste gardunaldi baterako, digo, bueno, aprobetsatzen ditugu gida, zen, eta bertan azkenengo horrian, dekozue hainbat bai estekak, dekozue alde batetik youtuberrak, bale? Youtuberra nintzak ikusteko eta zenbatatako edukiak egiteko eta erabiltzeko baitare. Gero, dekozue gida bat zuzenki adibidez lan egiteko klase bertan. Gero, beste zer gehiago deko, bueno, dekozue baitare tesia, eta bestelako artikuluak, orduan. Hor bai dekozuela zerbait erabiltzeko, baina hau batez ere lan egiteko nik egingo nukena da edo fitza txikitzoak egitea, adibidez bideojokoei buruz egitea. Galdetzeak egun batean klasean zer bidemotatako bideojokoak erabiltzen duten, hartu bideojokoak eta horri buruz lan fitza batzuk egin eta landu. Zer motatakoa batarrak ditu zuen? Nola, zer motatako gorputzak agertzen diren? Neskena, mutilena, nola ikusten dituzue, ondo ikusten duzue, eta baita ere, eta espazio ematen du adibidez, haien emozioi buruz ere lan egiteko, zen, eta adibidez bideojokoak Fortnitea, ez da, erabiltzen dutenean agresibitate emozioa ateratzen zaie, eta horri buruz lan egiteko, eta zergatik ateratzen zaizuaz agresibitatea, zer da agresibitatea, nola bideratzen duzu agresibitatea, zen, eta askok, apurtu egin dute, edo gurasoei oihukatzen diete, horrelako esperientziak baitatik bertatik abiatzea eta horri buruz lan egitea, pues, ere egokia da. Hortan, eske begira zenbat alternatibak ematen dituen, haiek erabiltzen dituzten gauzak.